eta naiz, argazkilaria, eta, bueno, ba, gatoz aurkeztea bizkasuzko irudiak erakusketa, eta, bueno, manai dizuegu bizka bat, zuen etxetara gerturatu, ba, erakusketa honen atzian dagona, ez? Argazki lan hau, 2013-2017 urten artean, garatu zen, Indian zehar. Ba, India esaten badigute, imaginatzen dugu, ba, ume bat, begia hundekin, edo ez dakit koloreak, eta olako gauzak, eta inkluso irudi dramatikoak askotan, ez? Eta ustez, ba, saiatu nintzen, nolabait ere, irudi guzti hauetan artean, ere tokia bilatzen, eta, ba, India beste modu batea begiratzen, ez? Eta, bueno, eraikin un poxpoloka jabatekin egindako argazki kamara bat. Ni argazkilaritza hasi nintzenetikan, berehala enamoratu nintzela argazkik egiteko teknika primitibotaz. Indiako aukera batea zanean, interneten hasi nintzen bideatzen, eta aurkitu nun poxpoloka jan invento hau. Eta, bueno, ba, goazten naiz, hartu nula poxpoloka ja, zinta islante, bikarrete, jostorraz bat, eta abiartzian gauzak. Eta, bueno, ba, jo nintzen area, eta argazkiak atzean itun, klaro, momentun ezin ez du ikusi zer atera dezun, etorri arte, eta rebelatu arte ez du ikusi zer pasazan. Eta, bueno, ba, rebelatu nintu nien argazkik, aurkitu nintu irudi batzuk, eritxula sekula imaginatuko, ez? Pasazan gauzetako bat izan duzan, manik poxpolokaja horri, instrukzioetan jartu zuen, xulo, kontuz poxpolokajakin zulo txikila egin, da nik trapak izan zulo zarrain nion, eta horrek ekarrizun irudiak desenfokatuta ateratzea, ez? Ezin izan begiratzen, karrete guzti horietan, aber zer zegoen interesantea, eta aurkitu nun irudi bat ikusten diena bi hauntz, hola, bomba supersoniko bat lertu baliz bezala, eta asko guztu zitzaidan argiaren intensidadea, asko guztu zitzaidan animali rupestrean itxura hori, ez? Ez dakizula ez hauntzak dian, ez txakurrak dian, nire jokua oso inusentea eta simplea izan du da. Bi kontzeptu dien zenturik positiboenean, ume bat bezala jokatu dut, eta nire helburua ere etzan izan a priori erakusketa bat egitea. Ze pasatzen, ba, emaitzak gustatu egin zala, Gran Canaria foto 2017 aukeratu zula argazki lan hau, eta gero orduzkioztik, ba, egia esan lan hori egondu da handikan juntan Tenerifea, Gran Canaria Tenerifea, Tenerifeen bi herritan egon du da, gero handikan juntan Madridea, Foto Espainara, Aspa galerian, gero handikan juntan Lizarrara, Zumarragara, Tabakaleran ere bai egon du da, eta gero handikan etorri da Erranira. Zordun, bueno, nik ustez erakusketa edo proiektu hau bukatzeko ziklo politia izan zitekeela, ez, herrian Erranin bukatzea, bueno, ma, zirkustantziak medio ez da posible izan ateak irikita zabaltzea, eta, bueno, abintzate, espero deu, ba, aurkezpen honek lagunduko dizuela, ba, lana bizkat ezagutzea. Bueno, egia esan erakusketa hau izan dudan niretzako kolorea eta argiaren inguruko ikasketa zoragarria. Egoatzen naiz, argazki, 700 dapiko argazki daude atea eta azkenean uste 35 bat edo argazki aukeratu nitula erakusketarako. Eta, bueno, batzen naiz dena hilabete batean egin nula aukeraketa, egunero burua hor sartuta, eta batzen naiz ja, naranja urdina berdia begiatan pegatuta, ez, ibiltzen nintzala, ez, orduan, ustez prozesu honek koloreei oso-oso sensible bihurtu ninduela, eta, bueno, ba, ikasketa zoragarria izan du da. Orduan, erakusketaren erritmoa planteatzerako garaian, badaude bi ari konduktore oso simpleak dianak, bada, ba, bizitza edo egun bat, ez? Badaukala oziklo bat, ez? Dala hasiera eta bukaera bat daukana. Eta, bueno, argazki hauetan, irudikatzen den hasiera da, bueno, ba, Benaresen, denak ezagutzen dugun Ganges ibaia pasatzen da, eta egunero, ba, goizetan eguzkia ateratzen da Gangesaren beste aldetik. Egia esan, erreka ondo hontan oso momentu bereziak bizi izan ditugu, eta orduak pasa ditugu, ba, bertako bizitza, eta bizitza ikusten. Bizitza eta heriotza ere, ba, izedak izuen bezala, ba, han hildakoak.
ba, erre egiten dituzte eta erre ondoren ibaira bota, ez? Uzi horren metafora bezala edo ejemplo komiko bezala, ba, hemen aurrean dagon figura hau, da Gangeseko igeriketako monitore voluntarioa. Eta eskuartean daukana da, ba, kamioi baten flotadori, ez? Rudan barrukaldean dagon kamara, ez? Puztuta. Eta, bueno, ba, jendea errezatzen nahi dela edo garbitzen nahi dela ez itotzeko, ba, beak igeri egiten erakusten dira, ez? Precisamente ondoan dagon leku hortan bukatu ez dezaten, eta bueno, egia da, Indiak badaukala puntu hori, ez? Alde batetikan da oso sakratua, oso solemnea, ez? Eta beste alde batetikan karkajadak lapurtzen dizkizute momentu guztietan, ze dizitzen dian egoerak, gure ikuspuntutik behintzat, surrealak dira, ez? Eta, bueno, basandakoa, punto mistikoa juntatzen da baita ere punto komikoak, ez? Handik usetera kusketan ere bi alde horiek nastuiten diala. Behiak daude leku guztietan, eta ez ditu inorrek urduri jartzen, ez alteratzen, ez eta 5.000 kotxe eta bozina egin inguru bueltaka, ez? Eta, bueno, nola ohituta dauden dena jatea eta dena usmeatzea, ba, muturreaino etortzen zaizkizu, eta, bueno, behi pila bati ateran ezkien argazkiak, basko guztien zaizkitelako, argazki primitibo hauek, ez? Ematen du azkenean hor txiki batek marraztutako, ba, behi bat dala, ez? Eta, bueno, pixkat, animalien irudi primitiboak beti erakarri izan daute. Gero pixkanaka egunaren hasiera hortatikan, bueno, ba, badaude beste estena batzuk, ez beste estena mota batzuk, adibidez, bueno, ba, Taj Mahala, ez? Nola ez, ba, Taj Mahala bizitatzea joan behar izan ginean. Egia da, aurreritzia handiak joan nintzala, ez dela gustatuko, esan nun, ba, ke tipiko, Taj Mahal, ez dakize, baina egia dela, edifizioa dela, zoragarria da. Eta enez bat ere damutzen eskigatu behar izan ditune turista guztik hau ikusteko, ze egia esan edifizio arkitektura da oso fina. Eta bueno, saiatu nintzen edifizioa beste prisma batetikan begiratzen eta kontraste puntua bilatzen, horronduan dauden bi pertsona horiek dia kurpildun aulkitan dauden bi pertsona ez. Ba, igual ez dia turista tipikoaren klitxea. Baina, hortzu duen baita ere, ez? Eta, bueno, Taj Mahalaren ondoan jarri zian ez argazki ateranien. Bueno, gero ere egondu gea erriska txikitan. Osa, gure bidaietan normalean, egia da, ba, zenbait bisita obligatorio zeuden, Taj Mahala, Gangesa, baina gero bilatu ditugunak dira esperientziak, ez? Eta askotan esperientzia horiek dira pertsonekin konpartitzen dian esperientziak. Eta, bueno, sekzio honetan pixkat, isladatzen dira emakumeak, aurrak, oso kolore gorri, bixi, gorri eta horiola oso potente batean, ez? Ba, ez dakit nerezako, ba, kriston meritua daukatelako eta kriston indarra emakume hauek. Nik ez nekin, baina India omen da Poxpolokajen lurraldea. Ze, apenas mentxerorik ez da erabiltzen. Orduan, gero egia da jendeak ba, gauza asko aurkitzen dituzula lurrean botata, eta nik Poxpolokaja pila bat aurkitu nituen. Eta ikusten dituen diseinuak, eta txodatu iten nintzen. Esaten, jo, eske, bueno, ez da Nueva Yorkeko diseinatzaile grafiko hipsterran nari ere zezkion okurrituko olako diseinu eroak. Eta egia da, zentzu hortan India mina badala ez. Ekeremento nuak pixat aldatu iten dira, gatoz pixkat gatoz naranjatik eta urdinetik. Naranja eta urdinak komplementarioak dira, elkar indartzen dute, eta bueno, emenikia pixkat tonoak aldatzen dira horira, horiritikan morera, ez, horia eta moreare komplementarioak dira, rueda kromatikoan parean daude, horrek nahi du esan kontraste asko ikin dutela elkarri, hori asko iotzen da, moriare asko iotzen da horiaren ondoan, eta bueno, eta gero estena aldetikan badia kaleko estenak, ez, kasu honetan, ba, igual kalean, hirietan batez ere aurkitzen dituzu gizonak, ez, ba, freskagarriak saltzen,
Gero, bueno, hemen badago mugimendu bat, gizona koadroan sartzen da, kanpotik barrura plaz, jendei ipila bat guztain zailo argazkiten ateratzea. Beste herrialde bat eta jendeak horrikatatzen zaizun bezala, hemen jendia jarriten da argazkitan. Eta ba, refresko postu batean, itzalpe batean, bueno, kaleko estenak, ezan dena, ba, postuz, dendak, badalako feria, da osteguneko erraniko feria, baino augmentatuta, ba, milaka postutara eta kalean daude leku guztietan, eguneko ba, ordu pila batetan. Gero ez dakizatik asko erakarri naute beti sombrillak. Ba, gaina nola deformatuta agertzen dira, nola zeruan mantxa bat bezala ateatzen da, eta sombrilla batzuk badaude. Eguzkian kontra nahiko kolore bisileak ematen dituzte. Eta bueno, nik uste jak bukaeraldea koloreak pixka eta apaldu iten diala, ez? Baina jutek pixka marroi aldea. Argazki hau egin genuen lehenbiziko bidaia nateata dago, Delin, auzo nepaldarrean, eta bueno, horri bai ondoan zeuden bi ahontz, edo zeinak esaten du bi ahontz diala, bi txakurro, bi auskalo, eta bueno, ba, eguzkiaren kontra ateatako irudi bada, eta asko erakarri ninduen horratzetik etortzen den argi txorrota da honek, nola deformatzen duen espazio guztia, eta sortzen duen olako tensio bat bezala ez, baten batek esan zian bezala, ba, ematen dula ez, bomba atomiko bat lertu eta urrengo segunduan dagoen, ez dakit ez, karga hori ez, eta bueno, ba, olako sensazio ba, simple, atzetikan ibili naiz argazkiak ateratzeko garaian. Argazkia basko gustatzen zait, irutzen zait dela akuarela bat bezala, ez? Oso piktorikoa da. Egia da, oso argazki pertsonalean behintzat oso argazki piktorikoak egiten dutela, ez? Gero egia da, ba, nire profesioa dela eta bueno, ba, eskatzen dizkidaten argazkiak egiten ditu dela, ez? Baina irudimena martxan jartzen hasten zaitenean, nire buruarekin jolasten, basko egiten dut piktorikora, eta bueno, hemen kasu Indian zegoen baobab zuaitz bat aurkitu genuen, hortxe zen edun herri batean, eta bueno, urrutiatu nintzen, atzeaka, ba, zuaitz txiki bat bezala irudikatzeko, ez? Eta bueno, irudi hori asko gustatzen zen. Eta gero jabukaera aldean, ba, goaz beltzera. Eta bueno, hau izan duzen, pasazitza edan istripu bat, ez? Daude bi fotograma batean superponituta, eta hori da karreteaz nolako behar bezala pasa, ez? Hori ere asko gustatu izan du zait egitea, hasiera nahi gabe egiten nun, eta bueno, orain asko egiten ari naiz nahita. Oso pozik nago argazki hauek positibatzen egindan lanakin, Las Palmaseko fotoarte izeneko laborategiak inprimitu zitun, eta egia da, kestuen beldurra naukala, pantailan ikusten ditun kolore potente horiek, paperak ez ote zitun jango, baina Pablok egindako lanari esker, ba, argazkiak bixi-bixi mantendu dira, inkluso papera hain mate eta hain lehorra izan da, ez? Gero dauka ba, paspartu txo bat, eta egurrezko hola nahiko marko neutro bat, eta bueno, bauxe da dena.